Egia dana da, hori, zuinketa lanak egin beharreko lan batzu direla, bereiek prebiotzat hartzen dituztenak, beraz, obrak hasi direla ezin da esan. Eta esaten baldin badugu hori, obrak hastea dela, duela urte asko hasi zirela obrak egiten. Bakitun garen zozera zuinketa dela? Zuinketa dira markatzea, bai? Lekutan joango den, adibidez Durangon duela urte batzuk ja egin zituzten, duela 2 urte egin zituzten, sondeoekin batera. Eta makinak sartu dira? Ez dauz makinarik? Makinak, zundaketak egiteko adibidez makinak behar dira. Hortun makina horiek bai Ordizian eta bai Beasainen hilabeteak behar amatzaten. Zundaketa lan horiek egiten. Baina eskabera eta hori denak ez da? Zehazki, jabekin harremanetan jarri dira aste honetako kontuarekin? Aste honetako kontuarekin, aste honetako egunean albiste atera izanak, Eusko Jaurlaritzaren kontu bat izan da. Aurretik, lurjabeekin kontaktuak egin dituztela esan ziguten. Kontaktuak jarri direla. Badakigu, gutxienez bi lurjaberekin eskutitzez bakarrik jarri direla kontaktuan. Orduan, ia lurjabe guztiekin adostasuna lortu dutela ere, ez dakigu, egia den ala ez. Forstatu bakarra dira. Ja, eske, espropiazio forstatua bakarra izatearena, guk ez dugu sinisten bi lurjaberekin gutxienez ez egin dugulako eta bereiek ez dutelako akordio. Beraz, ikusita ze politika lanatzen ari dira eta zein gogoak zaten esateko obrak hasi direla ez direnean hasiko baldira ilegala izango litzateke guztiz. Ze oraintxe ireki da helegite epea. Hau da, oraintxe lurjabeek daukate aukera zilegizkoa eta eskubidezkoa helegiteak sartzeko. Beraz, Eusko Jaurlaritzak obrak hasi izan baditu, ilegala izango litzateke. Eta hori badakigu. Orduan, gure galdera da, zergatik orain esan obrak hasi direla. Balen, aipatu dugun guztiagatik. Eta horrexegatik, HTG ditu elkarrunak, Goierrikoak, herritar guztien eskura utzi ditu helegiteak, sina ditzaten eta administrazioei esan diezaioten ez dugula HTGrik. Bale,